Pasaden astean, gertatu zen berdin. Zen bat, hori bat. Izango da martiena. Gabon, bertso bat botako dizue. Pastorakin duen lanari buruz. Gerra bukatu ondoren, euskara bazen urrian, hizkuntzaren egoera, bilakatu zen larria, baina euskararentzako batzuk nahi zuten ongia, horrela iluna zena, bihurtzen joan zen argia. Ikastolak sortu ziren, gurea ere egia, eta aurpegi askotan ikusiteken irria. 50 urtez egin dugu lan handia, azkenean iritsi da merezitako saria. Arrastion edo Gabon jaun Andreok eta zelanez mila esker etortea gaitik. Gaur badakizue Euskara saria banatzeko ekitaldiak alkartu gaitu. Aurtengoa 3. da. Gabon Imanol Landa Getxoko alkate jauna, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara zuzendari Andrea, Miren Dobaran, Zinegotziok, Josu Elortegi, San Nikolas ikastolako zuzendari jauna, eta hezkuntza komunidade osoa. Aitzindariok, irakasleok, ikasleok, langileok, ondo etorri ba dandanoi. Eta zelanez, Fermin Rainik eri eskerrik asko, Fermin askok badakizuenez, San Nikolas ikastolako eta Algortako bertso eskolako ikaslea da, mila esker ba bertso eder horregaitik. Dandanoi Gabon. 3. batu gara argia ereiten Euskara saria deritzogun ekitaldian. Esker honez, eta saria banatzeko prest gakarz arratsalde berezia. Eta berezia, zelanez, Algortako San Nikolas ikastoleak jasoko dauan saria. El Ayuntamiento de Getxo premia a asociaciones, organismos o personas de Getxo que se han destacado por su defensa, difusión e impulso del euskera. Getxoko udalak urtero egiten dau bat, abenduaren 3 ospatzen dugun euskeraren nazioarteko egunagaz, eta horrexen karietara sortu eban euskara sari hau. Como saben, el día 3 de diciembre se celebra el Día del Euskera y ya hace 3 años que el Ayuntamiento de Getxo se une al acto con las Jornadas de la Cultura Vasca y el premio Argia Ereiten. Sariaren helburua da euskararen eta euskal kulturaren normalizazioan, sustapenean eta edapenean lan egiten daben personak, alkarteak eta kolektiboak aintzat hartzea. Eta aurten, gainera bere urrezko esteguetan, San Nikolas ikastoleak jasoko dau merezitako saria. Urreratu mesedez eta txaloz hartuko dugu alkate jauna Imanol Landa. Bai, arrastion edo Gabon denoi eta nola ez ongi etorriak izan zaitezte Getxoko Euskara sariaren banaketara. Posgarria eta unkigarria da benetan Getxoko Euskara saria emateko antolatu dugun ekitaldi xume honetan Fadurako aretoa euskaldunez eta ezagunak diren gainera pertsonez beteta ikustea. Azken batean zuen presentziarekin sari hau indartu, legitimatu eta arrazoi ez betetzen dozue. Eta hori, niretzako, guretzako oso importantea da. Resulta emocionante veros aquí con nosotros y con nosotras compartiendo este reconocimiento sencillo, pero importante que desde hace 2 años realizamos a las personas, entidades o iniciativas que en nuestro pueblo de Getxo han destacado por su labor a favor de nuestra lengua.
Azken batean, sari honen bitartez euskararen aldeko lan hori aintzat hartu, goraipatu eta prestigiatu nahi dugu gure herrian eta gure herritarren aurrean. Hori baita gure euskara sariaren helburua. Alde horretatik beraz, ziur nago nirekin bat egingo duzuela, gure Getxoko herri honetan euskara, euskalgintza eta hezkuntza aipatzerakoan, batean eta naturaltasun osoz San Nikolas ikastolaren izena agertzen dela esaten baldin badut. Hala gertatu da sariaren epaimaikideen artean ere, eta ni noski bat nator euren erabakiarekin, nola ez. Cómo no, compartir el criterio unánime del tribunal a la hora de proponer a la ikastola San Nicolás Euskara Saria 2012 desde la propia experiencia de quien, como tantos y tantas bertsotarras, hemos pasado por las aulas de la ikastola estas últimas 5 décadas. Gure kasuan, zutariko asko gogoratuko duzuenez, Aretako gobela ikastola txikitatik gentozen, San Nicolás ikastola handiko mundu berrian murgiltzeko eta azkenean Aizerrota institutora pasatzeko. Horrela, 5 urtetan zehar, nere burua eziz gain, hainbat lagun egin nituen, irakasle ezagutu eta estimatu, eta eurekin batera gure hizkuntza eta gure kultura maitatzen ikasi nuen ere. No soy, por tanto, una excepción. Somos muchos y muchas las que nos hemos formado, hemos crecido como personas y hemos compartido estas vivencias gracias al compromiso, al esfuerzo y al tesón de tantos y tantos aitas, amas, andereños y maisus que desde aquellos épicos primeros años de la década de los 60, en los que la ikastola comenzó su singladura con 9 familias y una sola andereño, hasta la esperanzadora realidad actual, apostaron y continúan apostando fuerte por una educación euskaldun de calidad para sus hijos e hijas. Eurentzako beraz, gure eskerrona, gure aitormena eta gure oroipena. Desde aquí, por tanto, nuestro recuerdo emocionado, nuestro reconocimiento y nuestro agradecimiento hacia todos y todas las que participan, las que participáis de esta maravillosa aventura de 5 décadas. En especial hacia aquellos primeros pioneros, aitas y amas que, a pesar de las incertidumbres y dificultades extremas de aquellos difíciles años, apostaron fuerte por una nueva educación euskaldun para sus hijos e hijas. Lo hicieron porque no sabían que era imposible. Tal vez esta conocida frase podría resumir la realidad de la feliz singladura llevada a cabo por todos ellas y ellos. Baina euskara gure hizkuntzak baditu bere ezaera zaharrak, eta horien artean hauxe aipatu nahi dut. Ibili dabilenak daki bidearen berri. Beraz, egindako ibilbide luze eta emankorran ikasitako guztiarekin, ziur nago San Nikolas ikastolak etorkizun oparoa izango duela hurrengo hamarkadetan ere. Hala izan dadin. Eskerrik asko. Eskerrik asko zeuri be eta guazen aurrera edo atzera esan beharko geunke guazen 1973 orduan txe 9 familien etxeetan andereño bakarragaz Begoña abaituagaz abiatu zan proiektua. Agirre Zarate, Aristegi Anduiza, Azkargorta Aretxabala, Garamendi Garate, Garamendi Uribe, Garate Urretxua, Iturriaga Zabala, Rekalde Uriarte eta Zeberio Garate zendien 9 seme alabak izan ziren hasierako ikasle. 1978an 200 ikasle ziren. Geroagoetara, etxeetatik txaletak alokatzera igarota, Bidebarri kaleko lokala erosita, 79ko bagilean, lehen irakaskuntza zentru ez ofizial izendatu eben San Nicolás ikastolea. La ikastola San Nicolás ha vivido muchos momentos significativos, entre ellos el curso de 1970-71, cuando se registró como cooperativa de enseñanza. Entonces tenía 18 clases, oficinas, la biblioteca, el gimnasio y el negocio. El de 1976-77, cuando surgieron las aulas de BUP y con posterioridad la guardería. Sasoiko egoerari galgea jarriz, Pako Urretxua mediku euskaltzalearen eta erregimenaren osteko Getxoko bigarren alkate izango sanaren laguntza lortu zan. Patxo Jimenezen ostean ikastolako lehendakaria izan zalarik, gainera frankismoko azken 12 urteetan zehar. Ikastola gorputza eukan ordurako eta Antxon Arzuaga izendatu eben hasierako zuzendari.
Dana dela ezin danak aitatu, baina bai bakotxak egindako alegina. Hainbat eta hainbat izan ziren proiektuaren hasia erenebenak, bakotxak zelanez bere esparrutik eta aleban moduan. Hortik aurrera eta 80ko hamarkadan sartuta eta ikasle kopuruak gora eginda 1000tik gora, gaur egun Aixerrota izenez ezagutzen den institutua sortu zen helduenakaz. Eta 2002ko ibilaldi arrakastatsuko lema gogora ekarriz, San Nikolas ikastoleak lotu barik jarraitzen dau. Gaur egun haur eta lehen hezkuntzak eta DBH eskaintzen ditu ikastolak, baina heziketa akademiko horrez gainera erronka ikasleen heziketa integrala lortzea izan da beti. Horregaitik, eta helburuen artean euskara eta euskal kultura zabaltzea eta inguruko ohiturei begirunea erakusten deutxean gizaki sortzaile, arduratsu eta profesionalak estea bebadagoz aurrerapen teknologikoakaz, kirola garatzearekin eta abarregaz bat egiteaz gainera. Bideoko irudiok kontatu deutsu egun historiaren adierazgarri, beraz hortxe pantailan. Gertatu zen, 1973an. Ni joan nintzen Pozako denda batera, nire lehengu zinen denda batera, eta egin de repente, bi mutiko euskaraz egiten. Garai hartan oso rarua zen umeak ikustera kalean euskaraz egiten. Ez horren, mutiko horren ikasi dute euskara. Badauz hemen aldera batzuk, klandestinitatean pisu baten ematen dute euskara, eta ezin duzu mintzatu harekin eta esan ni bialduko hotela nire semea Bilbora. Da, orduan, erantzuna izan zen, egun batzun pasata, ni bilatzen badut, behar 8 ume algortan, eta toki bat, eurek bialduko dutela Andereño bat. Orduan, nintzen jentea bilatzen, eta arrapatu nuen 9 ume, eta tokian iretxea. Eta gero, hurrengo urtetan, hasi ginean etxetik etxe. Hilabete etxe baten, beste hilabete beste etxe baten, eta hola. Eta hirugarren urtean edola, bilatu gendu ja guraso baten zeukan familia, zeukan txaleta bat itxita edo San Nikolase kalean, Portu Zarre ondoan, eta sartu ginen fijo, ja, temporaldi baten. Daia denborakin, umeak gorantza ziren, eta behin Jose Luis Etxegarriarekin berba egiten, eta zenbat ume zauzien, ez da egin. Hainbeste ume, egin behar duzuna danak batera urten, klandestinatik urten. Eta hola egin gendu, danak batera urten. Horrela hasi ginean ofizialtasuna apurka-apurka ateratzen. Klandestinatik urten zean, erosik gendu bloja batzuk. Eta egin duk Bidebarriko ikastola. Han etorri izan izpezinua eta ez dakizien ibila izan Espainiako bandera eta pasatu gendun danetatik aurra atantzeko gauzak. Eta pentsatu gendun beste ikastola handi bat egitea. Nik atzerrian nintzen, hasi ziren erosten gauzak, lurrak eta egin zuen ikastola orain dagoen ikastola, San Nikolasen dagoen ikastola. Ikastolako bidean, kantari goaz, lagunen aldamenean, kantari goaz, pinpar egiterakoan, kantari goaz, etxere itzultzerakoan, kantari goaz, kantari goaz, kantari goaz, kantari goaz.
Bera beldu gara Euskara saria. Aitatu egin gura geunke arte egurrez landatutako edo landutako saria, landatu gero egingo dugulako, Luis Artola artistauak sortutako oroigarria dela. Eta eskulturaren bidez, saritutakoen lana da irudikatu gura dana. Eskurra erein, saridunak erein egiten dau, Euskara hasi eta osasuntsu bizi daiten. Eta argia, erein, eskultureak argia pasatzen izten dau, saridunak euskararen munduan egiten dauan modu beretsuan. Luisi berari aparteko eskerrona erakutsi gura deutzagu, bere implikazioagaitik eta beti hortxe parte hartuz egon eta ibilteagaitik. Esan dugu landu eta landatu, hortik gure proposamena. Eskurra landatzeko proposamena da egin gura duguna. Hortxe gutun azala aurkitu dozu ezta? Gutun azal horrek badauka barruan eskurra, eskur alea. Eta behar bada polita izan daiteke hause erein eta datorren urtean euskararen basoa egin genke hori bai danon artean. Eta hau esan da, oraintxe bai, urreratu mesedez, onaxe taulara, San Nikolas ikastolako zuzendari jauna, Josu Elortegi eta alkate jauna, Imanol Landa. Torri mesedez. Bueno, Gabon, guztiei, eskerrak emotea tokatuko zait. Igaz ekitaldi honetan egon nintzen, bitxorrek urrala ikusten, hortik ikusi dut. Ez nuen inoiz espero hemen egoterik urrengo urtean, eta berak esan zuenez, hemen egotea ez dala hain erreza, ez da hain erreza. Eta gona beritzen dut. Eskerrak emoterakoan, aldi batetik, Getxoko udalari, Euskara Aholkularitzari, sario emotegaitik ikastolari. Bigarrenez esan behar, ikastolak berege ibilbidean eta alkatea jaunak aipatu duenez, naturaltasunaz ikusten du sari hau jasotzeak eta ez da inolako pretentzioa, baizik eta esatea, gure eginkizuna izan da, hezkuntzatik aparte, euskara sustatzea, euskara edatzea, eta getxon lan horretan jardutea. Beraz, natural sentitzen dugu egiten duguna, eta naturalez egiten dugu sentitzen duguna. Orduan, horrekin batera, animeten zaituztet, etorkizun oparoa opadigun, alkateak opadigun etorkizun oparo horretan parte hartzera, hor proiektutxu bat daukagu egiteko, eta beste albeste, datorren laurun batean daukagun manifestazio horretara joatea euskaraz bizi nahi dugulako eta horretan jarraitu nahi dugulako. Beraz, eskerrik asko etortzeagatik eta eskerrik asko sarigaitik. Mila esker zeuri berba horregaitik eta ekitaldia josiz jarraituz irudietara itzuliko gara une batez hortxe. Kaixo guztioi, Begoña Baitua naiz. San Nikolas ikastolako lehenengo andereñoak klandestinitatean. Gaur egun eta urte askoan Alemanian bizi naiz. Orain dirala 50 urte inguruan Txinpartak deituriko antzerki taldean parte hartzen nuen. Taldeko kide batek, Lander Gallastegik, zera adierazi zidan, Algorteko familia batzuek euskera zekien norbaiten bila zenbiltzala, beraien seme alabei irakasteko. Familia hauengana joan eta nire burua aurkeztu ondoren onartu egin ninduten. Ez nuen bi aldiz ere pentsatu. Momentu hartan neukan lana utzi eta proiektu honi hasiera emateko ilusioa eta gogoa sartu baizi zaidan. Euskaraz irakasteko proiektuan ados jarri zirenak 9 familia izan ziren. 8 Algortan eta 1 Areetan. Guztira 3 eta 5 urte bitarteko 9 ikasletxo ziren, benetan maitagarriak. Gurasoek,
hilabete baterako gela bat ustu eta guretzako prestatzen zuten. Goiz eta arratsaldez abestu, jolastu, ipuina kontatu eta bar egin genezan. San Nikolas ikastolako gelak 9 ikasle haien etxeetatik hasi ziren. Hilabete bakoitzean ikasle baten etxean biltzen baikinen. Bena daukat eguneroko bat eramanez izana. Ordutik ia 50 urte pasa dira eta detaile guztiak ez dauzkat buruan. Dena dela, garai hartan pentsatzen dudanean, gozotasun bero bat sentitzen dut nere barnean. Eta zera diot nebre buruari. Ze sortea eta aukera ederra izan nuen, San Nikolas ikastola sortu eta proiektua aurrera eramateko lehenengo urratzen parte izateagatik. Pozik sentitzen naiz San Nikolas ikastolari emandako sariagatik. Besteak beste, ordutik gaur egunera, ikastolaren parte izandako eta diren hainbat pertsonen lana, gogoa eta ilusioa saritzen baitu, eta hau guztia hasierako familiaien proiektuaren ardatza eta helburua galdu gabe, hau da gure hizkuntza, euskara. Alemaniako txokoetatik zorionak eta eskerrak bidalzkizuet udaletxeko euskara sariagatik eta San Nikolas ikastolako parte izateagatik. Bezarka handi bat eta laizter elkarikusiko dugu ikastolako 50 urteko ospakizunean. Hor izango naiz eta bitartean jaso ezazue bezarkada handi bat. Begoña Baitua. San Nikolas ikastoleak esan dugunez, lotu barik jarraitzen dau eta oraingoan 50 urte beteta eta ospakizunetan. Hainbeste bizipen, esperientzia eta konpromiso, horrenbeste ume eta gazteren formazioa, hezkuntza eta gizarteratzea. Apustu itzel baten eta persona askoren lanaren ondorio dira. Eta zelan ez, oraina, ezin ulertuzkoa da lehen aldi barik. El centro ha pasado por varios emplazamientos hasta llegar a los 2 edificios que ocupa en la calle Areneaspi. Empezó su andadura en 1963, como decíamos, en casas de 9 familias y con una única profesora, Bego Abaitua, que en la realidad o en la actualidad reside en Alemania, como nos comentaba. Jakin badakizue getxon egunotan ekitaldi piloa daukaguna. Izan beha urten, Euskal Kulturaren 14. jardunaldiak ospatzen ditugu, eta hortxe esku horrietan dana zehaztuta daukazuen arren, bizpahiru kontutxu azpimarratuko ditugu orain. Decía que este año también celebramos las Jornadas de la Cultura Vasca. Por ejemplo, el día 30 tendremos la fiesta de la mitología vasca para los y las más jóvenes en la plaza de las escuelas. O un novedoso programa llamado Bertso Triki Band, con 45 músicos el 1 de diciembre en la Escuela de Música. Asko eta danak bereziak bezain bitxiak dira prestatutako ekitaldiak. Berbodromoa, abenduaren 3an, 7etan, edo hilaren 16 eta 17an getxon egin, pintxo lehiaketea, eta beste bat aitatzearen argi izkiak erakusketea. Badinogu hortxe esku horrean daukazu edandana informazio osotua. Eta orain jarraitu dagigun. Landatutakoak, ereindakoak, beti emoten ditu bere frutuak. Eta oraingoan bebai, ze horrexen adierazgarri da gazteek taularatuko deuskuena. Eurak, esan daiteke, izarren distira dirala, ze izen hori berori daukan saria jaso dabe. Beraz, txalos hartuko ditugu. Kaixo, zer da euskara? Zer da Euskal Herria?
Euskara. Baina badakigu nondik datorren? Bakardadeari gaur ez etortzeko. Na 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 na. Na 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 na. Paseatzen. Nire bainago paseatzen. Bai, ze ondo. Eta egin dituzu naturreko etxerako lanak? Bai, supereresak ziren. Bai, nire oso zaresak ziren. Baina, hirugarren galdera oso zaila zen. Bai, nahiko zaila. Bueno, eta konturatzen ari zara jende guztia erdera zitzen dutena. Pasa. Ikusten? Egia da. Eta horiek? Bai. Eta horkoa? Egia da. Arrazoi du. Zerbait egin behar dugu gure hizkuntza galtzen ari da. Venga. Ideia! Egin behar duguna da bidai bat euskararen jatorria aurkitzeko. Hori da. Ni erreportai batean entzun nuen. Zer, radarra jotzen edo? Bai, ez. Bueno. Bai, lurralde tropikaletan edo... Adarra jotzen ari zago. Ez, bateri ez. Bueno, espero dut, Bai, baina hegazkin bat behar dugu. Oso berandu dugu, ez dago. Bago, azkar. Taxi. Bai, utzi taxi. Venga, azkar. Maletak hartu bat ditugu. Azkar. Nondik da? Hortik. Azkar. Hemendik. Ba, venga, azkar. Venga, ez gara alduko. Venga, guazen. Venga, eltzen garela. Baina bileteak? Ze bilete? Bileteak? Baina, trepan dituen ni bileteak. Bai, bueno, utzi bileteak eta... Venga, azkar goaz. Baina, ziur hortik dela. Baiet. Ba, nire nago ziur, Iker, azkar. Venga. Zerako lan. Itxoin. Baina... Urrengo egatia 2 minutu barru izango da. Itxoin. Iker, Jesus. Venga, a ver, nondik hasiko gara? Itxaron. Mapa? Mapa? Ez duzu ekari? Ez. Jesus. Hortik da, Bai, hemendik? Ez, hortik. Hemendik. A ver. Hortik edo hortik? Nik uste dut hortik, Ez, hemendik. Bueno. Ez? Hemendik ez da, Hortik da. Ai, Jesus. Zan dizun nik mendik zela. Ai, tuz. Venga.
Lehenengo... Ekipaia! Baina Iker, nondik hasiko zara bilatzen? Ni hortik eta zumendik. Vale, venga. Bueno, ziur zaude? Otzi, jagun. Eta nortzu du? Ba, ez dakit. Zaudete hitz egiten euskeraz, eta gainera hemen? Bai. Euskeraz? Bai, ba. Ba, begira, oso historia olpizea da. Eske lagundu behar diguzu edo horrelako zerbait, ba, euskera gure herrialdera eramaten, zeren Euskal Herrian dela gure herrialdean, noski. Inork ez du hitz egiten euskera. Eta, suposatzen da, euskera dela Euskal Herriko hizkuntza. Eta horrela lagundu! Bai, lagunduko dizuegu, baina lehenengo dantza bat egin behar duzue. Ondo egin behar duzu, Bai, dantza, bai, pasando, bai. Venga, baina ondo kopiatu, Bai. Bat, 2 eta 3. Humalaka, humalaka! Humalaka, humalaka! Humalaka, humalaka! Humalaka, humalaka! Venga. Bueno, euskera nahi duzue? Euskara, bai. Baina oso ondo zaitu behar duzue? Oso ondo zenduko dugu. Bueno, ni eramaten zuzuek. Bai. Hobeto. Bueno, agur. Agur. Zelako peso muertoa. Jo, zelako sortea. Zelako sortea, euskara eman digute, Bai.
Sí, fue... Ez dute euskaraz hitz egiten. Ba, orduan hau, ez du balio zertarako. Egia da, ematu digu desakarrantzia botako dugu. Itxoin. Baina frogatuko dugu. A ber, utzi gurean. Euskara! Maite duzero, altxatuta da bintza gurekin. Euskara puzu sakon eta ilun bat zen, eta zuek denok urgazi bat atera zenuten. Argi nekez, eta zuek denok urgazi bat atera zenuten. Argi nekez. Venga! Euskaraz, zu zergaitik ez. Euskaraz, zu zergaitik ez. Orain zuen birtute zuen indarrez. Orain zuen birtute zuen indarrez. Euskara itxasurdin eta zabal, bat izanen da eta guri gara. Euskara itxasurdin eta zabal, bat izanen da eta guri gara. Guztiak batera! Euskaraz, zu zergaitik ez. Sakon eta ilun bat zen. Euskara puzu sakon eta ilun bat zen. Eta zuek denok urgazi bat atera zenuten. Eta zuek denok urgazi bat atera zenuten. Euskara, zuk zergatik ez. Euskara, zuk zergatik ez. Orain zuen birtute zuen indarrez. Orain zuen birtute zuen indarrez. Euskara itxasordin eta zabal, bat izanen da eta guria da. Euskara itxasordin eta zabal, bat izanen da eta guria da. Gero arte, gainerakoi zelanez, eskerrik asko euskara saria banatzeko ekitaldira urreratzeagatik. Eta orain, argazkia atara eta gogoratu une batetik bestera kafetegian elkartuko garala Pintxo Janaz ekitaldia biribiltzeko. Eskerrik asko eta gero arte. Euskara puzu sakon eta ilun bat zen. Euskara puzu sakon eta ilun bat zen. Eta zuek denok urgazi bat atera zenuzten. Handi nekez, eta zuek denok